gizon imagi naiz eta orain azalduko dizuet zergatik diren garrantzitsuak niretzat kotxaren barruan dauden objektuak. Panpina niretzat garrantzitsua da neukalako txentzelikatuta nire zehazkan eta bera gabe ezin nintzelako lo egin. Panpinonek, ipuinanekin ikasi nuen irakurtzen gauero nire aita eta nire amarekin. Jostailu hau nire ama ekarri zigun nire ahizpa eta niri Berlinetik eta asko gustatzen zaigu. Argazki hauek dira txikitik pixkat handiagoa eta handia izan arte, eta nire auzokide batek oparitu ziren. Liburuxka hau, txistien liburua, erregeek oparitu zidaten eta hartzen dudanean eta irakurtzen ditudanean txisteak beti farra egiten dut. Eta azkenik argazki hau nire aita eta nire amarekin Mallorcan geunden oporrak pasatzera joan ginelako nire izaba eta nire osaba bizitatzera. Hau izan da guztia eta espero dut zuei gustatzen.